ikatza baztertu ote daiteken da hemen COP26 en Glasgown egiten nahi dan goi bilera honetan aztergai izango duten puntuetako bat. Aurreko astean herrialde batzuek agindu zuten ikatza baztertuko dutela energia iturri gisa urrengo urteetan, baina hortara ez ziren etorri bat munduan diran herrialderik kutsatzaileenak, tartean China, Estatu Batuak, India eta Australia. Beraz, horrek egia esan kalte handia egingo dio COP26are sinisgarritasunari, izan ere jokoan dagoen gauzetako bada ea zer egiteko prest dauden urrengo 5-10 urteotan klima aldaketari aurre egiteko, eta hortarako izurketak murriztu egin behar dira. Momentu honetan ikatza da izurketen 70%-en eragilea, eta dirudienez, bueno, oraingoz behintzat hortan jarraituko dugu, naiz eta klima larrialdiko ondorioak gero eta larriagoak izan. Hemendik COP26tik Iñaki Petxarroman berri emaile berezia.